Ahatetxo itxusia, amatea arrautzak jarri ditu, eta arrautzetatik umeak ateratzen ari dira. Baina arrautza bat desberdina da. Besteak baino handiagoa da. Denak daude arrautza horretatik zer aterako zain. Azkenean ahatetxo bat jaio da, baina ura besteak baino askoz handiagoa da. Eta denek argituta begiratzen diote. Ai ere, ze arraroa den! Baserriko animalien ura ikusitakoa bare egin diote. Ja, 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 ahatetxo itxusi esaten diote. Eta besteak ere bare egin diote, eta esan diote. Itxusi, itxusi, hemen, zu bezala, gu bezalakoa. Lotzaren lotzaz, ahatetxoak baserritik alde egin du eta aintzira batean ezkutatu da. Baina han eztariak giroka dabiltza ahateak harrapatu nahian. Pim, pam, pum! Entzuten da leku guztietatik. Batean esaitzakur bat agertu da. Ahatetxo itxusiak pentsatu du. Aienen nireak egin du! Baina une horretan eztariak txakurra deitu du. Zato zona, politori! Ahatetxo itxusiak antxira horretatik alde egitea erabili du. Etxe bat ikusi du eta han sartu da. Añarako batean etxeko Andrea haren katua eta olio bate agertu dira. Ahatetxo itxusia ikusi eta agapatzea erabaki dute afarian jate. Agapatu ahatetxoa eta jango du. Oiukatu dio ahatetxo Andrea katuari. Ahatetxo itxusiak nola edo ala etxe horretatik alde egin du eta aintzirara itzuli da berak artean ezkutatzera. Bere ezkutalekutik zizneak ikusi ditu hegan. Ze politak diren, pentsatu da ahatetxoak. Ni berriz oso itxusia naiz eta denez barre egiten didate. Orduan ume bat azaldu da, eta hain triste eta bakarti dagoen. Ahatetxo hori bere etxera eramatea pentsatu du. Txator nire ahatetxo, nire etxean goxo-goxo egongo zara. Umeak ahatetxoa egin zaku batean ezkutatu du. Nire amak ez ikusteko, baina halako batean umearen arreba ahatetxoa ezkutu du. Zeintzuk eman diazu! Ama! Begira zer dagoen zaku horretan! Bere ama etorri da eta erratzarekin ahatetxo gaitxoa jo nahi izan du. Bere etxetik alde